Niko, zorionak beste garaipen bat, uda hasteko modurik ezin hobea, gaina etxean. Iaia etxean hartzaitugulako, nola jundaguna? Bai, eskerrik asko, eguna nahiko azkarra izan da. Rekorridok 3 puntu klabe zitun, ziana 2 paso eskargana eta azkeneko elgetan giozarretikan, eta ia esan oso pozik eukatako sentsazioekin. Nola sentitu zera egunean zer? Bueno, egia nekila hasieratik nola sentituan nintzen, aurreko astea geldio nintzen, eta berriz gutxinaka hasia aste honetatik aurrea, eta berriz bueltatxo horretan. Hemen lehenengo ikustea neburua ondo, justoa. Taldetxo txiki hauen tan oso ondo moldatzen zarela, argi dago. Bai, asko gustatzen zaizkit olako karrerak, gaur esaldi bat modu ninda lasterketa, lehenengo 9 txirrindularik alde indeu, eta ero beste 10 sartu jatzetikan Gantzabal eta Galdosekin, eta gu aurren Agirre eta Anigeren, eta hori eskerrak ematea taldeai kriston lan egin dutelako, batez ere Aitorrek eta Galdosek, eta hori pozik indako egin. Mendik aurrea, itzuli politak etorriko dira udan zer, zein begira zaude? Bai, orain ikusitako nivelakin itzuleiei aurre egiteko gogokin gare, eta orain nola behi bizta Madri hor daukeu, eta nolatatzen. Memoria pixkat egin da, gutxu gabea, zea aurten garaipen gehien lortu dituen euskaldunetako bat. Garaipen kopuru hori izatea gutxu gabea saltoa emateko neurgailu bat. Urren urtean? Bueno, ez dakit, oraindik disfrutatzeko denbora daukeu, oraindik zenbat lasterketa falta dira, eta harik eta hoberen ibiltzen saiatuko da. Zorionak. Eskerrik asko.